Sí. Vale. Egunon, eta ongi etorri aurtengo Donostiako Zinemaldiko prentsaurreko berrira. Gaur prentsaurrekoan The Wonder filma izango dugu. Hola, bienvenidos a todos y a todas. Ongi etorri denok, gaur The Wonder filma aurkeztuko dugu, sail ofizialekoa, eta aurkezpen horretarako taldearen parte bat daukagu, edo kide batzuk, Ile Lorcasity daukagu alde batetikan, Sebastian Leilo, zuzendaria, eta Matthew Herbert, musikaria, konposagilea. Hasierari buruz galdetu nahi nizueke nik, zuzendariari egin nahi nioke, beraz, Sebastian Leiliori. Benetan sinetsi behar dira istorioak, ez da? Gaurko zinemaan, hasieratik adierazten zaigu zinema zer den, ez? Bertatik ateratzen gaituzue, gero berritan sartzeko. Nola iritsi zineten horretara? Hasieratik ala pentsatuta zegoen? Kaixo, egunon. Oso unkituta nago. Lehen aldiz 2005an etorri nintzen, La Sagrada Familiarekin, lehen filma izan zen arekin. Eta berriro etortzea sail ofizialera inbeste maite dugun film honekin. Benetan unkigarria da. Lelio da abizena, ez Leilo, askotan egiten da akatsari. Nik uste dute gogotsu geundela nolabaiteko gailu edo tresna bat aurkitzeko, zertarako arkuei, erronkei, pertsonaiei buruz hitz egiteaz gain, filma bera arazoaren parte izan zedin, diskurtsoari dagokionez, historiori dagokionez, fikzioa den aldetik. The Wonderren dagoena, argita garbi gai batzuk ukitzen ditu, baina fikzioaren tresnak ere aipatzen dira. Pertsonaiek nola funtzionatzen duten, historiak gailu moduan erabilita. Zenbaitetan berez sinesten dituzte istorioak, beste batzuetan autu bat egiten dute istorioiek sinestaren alde, eta hori narratibaren zentzuan dago, zientzia, pentsamentu magikoaren aurrean, edo zientzia eta fedea, eta beraz hasieratik hori esatea, ez da, alegia ikusle fikzioan sartuko zara, historioa sinetsiko duzu, eta ziurrenik zure mekanismo hori, zure gailu hori, ez da inezberdina izango pertsonaien gailu horretan edo tresna horrekin alderatuta. Zorionak, Sebastian, eta gainerako ere bai. Kaixo. Zakin horekin ari nahi zen izketan, bai. Kaixo. Iruditu zait film zoragarria dela. Ikaragarri gustatu zait eta zorionak. Eta hasierako esaldi horri buruz, historio hori gabe ez gara, zer. Uste dut alako zerbait esaten duzula. Historioak kontatzeko gustu hori, ez nahi hori eramaten zaitu, ze historioak pixko bat hautsi egiten du, orain arte egindakoari erreparatuta. Eta gero energiari buruz galdetu nahi nizun, ze energia daukan barruan, ez dakit energia berezi bat da. Energia berezi bat uzten dizu amaian, hor badago zerbait, badago energia bereziren bat, eskerrik asko. Zer esan dezaket? Historiorik gabe ez gara zer. Hori esaten dut, bai? Storytelling deritzon hori errelatua hori dena da, eta horrez dago soilik entretenimendua, politika ere badago, storytelling horretan, historiak esate edo kontatze horretan. Gaurko egunari buruzko film bat izatea ematen dio The Wonderri, historia kontatzen ari garela, horixe. Live Right. Florence Pugh egiten duen pertsona, que es un personaje que tiene una
zorionekoak arabera eukitzagatik. Baina pertsonaia horrek ikuspegi zientifiko bat dauka. Eta horregatikan bizitza ulertzeko modu horretan zalantza dago. Bera, prest dago aldatzeko, egokitzeko, gainerako pertsonaiek ez, badirudi horiek egia bate aurkitu dutela eta hortinko utziko diotela, ez, beraien jainkoa aurkitu baitute. Ez daude prest hortik mugitzeko. Eta hori da fanatismoaren definizioa. Fanatikoak bere egia aurkitu du eta hortik aurrera horren arabera jokatuko du. Filmean enai saiatzen esaten fedeari ez, baizik eta malgutasunari bai, intelektualari, espiritualari, egokitzeko gaitasunari bai, fanatismoaren kontra. Edozein posizio zurrunaren aurrean. Uste dute gizarte moduan hortik pasatzen ari garala, maila globalean eta politikoan. Energiari dagokionez. Eleberriak berak bazuen energia indartsu bat, nola egiten duen aurrera eleberriak bigarren zatian, ezta? Historioa nola pasatzen den obsesio moduko bat izatetik, alegia erizainaren obsesio bat ulertu ahal izateko nola gertatzen den mirari edo fartsa hori, edo engainua, baina hortik berehala pasatzen gara beste zerbaitetara, harrapatzen duen zerbaitera, ez? Aurkitzen duenean ez bakarrik zeintzuk diren hor erabiltzen ari diren mekanismoak, ez? Gertatzen ari den hori, gertatzen ari baita, nola elikatzen ari den neskatoa. Aurkitzen du baita ere zergatia, eta hori oso gogorra da. Horregatik filmak hor aurkitzen du aipatu duzun energia hori, eta hortik aurrera ja espiral batera joaten da, ez? Eta pertsonaiak bere burua salbatzeko neskatua ere salbatu beharra dauka. Bai, kaixo, egunon. Ingelesez hitz egingo du. Italiatik galdera kompositorearentzat eta zuzendariarentzat. Partitura perkusiboa da zuk sortu duzuna, eta hor iluntasun moduko zerbait sortzen zula esango nuke. Nola erabili nahi zenuten hori? Zuzendariari galdetuko nioke, esango nuke filma tristeagoa eta ilunagoa izateak hartzen duena zorionak bide batez filmagatik ederra da, bikaina da. Bai, 4 partitura sortu ditugu elkarrekin, eta, bueno, luxua izan zen, honetan lan egitea. Hasieran, filmaketaren hasieran Matthewk bidaltzen zizkidan, lehen hotsak edo doinuak edo melodioak eta luxua izan zen denbora pixka bat eukitzea, ulertzea zein zen partituraren tonua, ezta? Nahi genunia zen filmak musika eukitzea, eta hori pertsonai bat izatea. Eta filma mugitzen da horrelako lurralde irristagarri batean, ez? Irristakor batean, western moduko bat izan daiteke, une jakin batean, batzuetan pertsonaiari behatzen dio, beste kasu batzuetan, beldurrezko ere bihurtzen da. Eta orduan, nahi genuen partiturak, musikak, gaitasun hori izateko, alegia lurralde horietan guztietan kokatu ahal izateko, gehiegi inposatzeko. Matthewk gehiago esan dezake horri buruz behar bada. Eskerrik asko. Eskerrik asko hemen egoteagatik, eta Sebastiani mila eskerrolako film zoragarri bate sortzeagatik. Egiteagatik. Berak esan duen bezala musika beste pertsonaia bat da film honetan. Elkarrizketa asko izan genituen, zen nolako pertsonaia izango zen erabakitzeko, ez? Musikari dagokionez, gehiago daki pantailan ikusten ditugun beste pertsonaiek baino, musikari buruzari naiz jakina. Musikak gaitasuna dauka gauza asko egiteko aldi berean, eta
gertatu ohi da, zineman gertatu ohi da, musika aurreratu egiten dela beste pertsonaiekiko. Baina nik uste dut hemen gertatzen ari dela oso barrutik datorrela. Eta pertsonaiek bizi duten tempo berean gertatzen ari da. Lipek egia aurkitzen duenean, perkusio bat dago eta horrek adierazten du ez gertatzen ari zaion, ez? Filma bera baino gehiago ari zaizun musika esaten, ez? Holako vibrazio bat sortzen da eta frekuentzia pixkat ezberdina da. Eta entzuten dituzun doinu hoiek, perkusioa, hoiek guztiak beste nonbaitetik datoz filmean. Aulki bat mugitzen dela ikusten duzue edo norbaitek eztula egiten du. Bueno, hori guztia material errealitatik dator, ez? Beraz, gertatzen ari dena da, zenak esaten dizula edo ulertarazten dizula hor dauden objektu edo gertakari hoien berri. Nolabait aurretik bizi izan dituzulako zure baitan. Azken batean, esango nuke musika beste nonbaitetik datorrela, ez dakit, etorkizunetik, Lipen iraganetik, hasieran esaldi bokal hori ikusten duzu, badirudi Ana deikari zaiola Libi, ez, emakume ahosoiek daude, sentimendua ere beste nonbaitetik dator, ezakigu hor alien bat dagoen, jangoiko bat dagoen, iragana ote den, etorkizuna ote den, hizketan ari zaigun hori. Eta trampa handi bat dela esango nuke Irlandan egiten diren filmekin, hor gehienetan flautak erabiltzen dira, ez, Titanic filmaren estiloan. Hor trampa handi bat dago erabiltzen diren musika tresnei dagokienez, Irlandakoi dagokienez. Irlandar tresnak, musika tresnak badaude, baina danak berrasmatu egin dira. Berrirudikatu egin dira. Eta kasu honetan kontrakoa dago, ez? Liberazio bat dago, azke sentitzen zara filmaren barruan. Irlandatik kanpo, naiz eta, gertakaria bera Irlandan gertatzen da. Baina esan bezala, hau oso askatzailea izan zen iraganaz eta etorkizunaz ere hitz egin ahal izatea. Eta horretarako musika erabiltzea. Hasteko, zorionak film bitxi honegatik. Oso interesgarria iruditu zait. Galdera da, nola iritsi zitzaizun istorio hau, eta zerk eraman zintuen erregistroa aldatzera, ez? Erabaki hori hartzera, Oskarra irabazi zuen haren aldean, ez? Trans pertsonei zegokiona, edo pertsonei buruzkoa zena. 2017 irakurri nuen eleberria, eta, eleberri horrek harrapatu egin ninduen. Ikusten nuen lurralde oso zaila izan zitekeela zinegile batentzat, zekaiak oso serioak dira, baina hor bazegoen erronka bat, placer sinematografikoa aurkitu beharra, alegia, ez? Oreka hori izan zen, oreka hori lortzea izan zen zailena. Baina hor bi pertsonaia nagusiak daude, Florence eta Ana. Kilak egin zuen hori. Bi hoiekin bat egin nuen, konektatu egin nuen. Ze harreman hori dago film baten erdigunean, ez? Ezoikoa iruditu zitzaidan. Ez dira horrelako harremanak ikusten hola erdigunean, ez da ohikoena. Eta iruditu zitzaidan horren erretratu bat egitea, oso erakargarria zela, ez da? Salbatzeko behar hori, elkar salbatzeko behar hori. Oso erakargarria egin zitzaidan. Ez dakitain ezberdina den. Una mujer fantastikaren aldean. Emakumeak dira, kasu honetan ere.
emakumeen gorputzak dira borrokan ari direla gizartearen indar ezberdinen aurrean, ezta? Eta bide ezberdinak hartzen ari direnak gizarteak esaten duen horren aurrean, ez? Kasu honetan gizonak denak. Beraz, esango nuke ez dela hain ezberdina. Uste dute aldaera bat izan daitekela edo sakontze bat egon daitekela hemen. Sí, bueno, a mí me ha parecido una película interesantísima. Niri oso interesgarria iruditu zait filma, non musika pertsonaia bat gehiago den, ala behar baitu, erabaki hori hartzen denean, aktoreak, antzezleak zoragarriak dira, lehen planoak, elkarrizketarik gabe ere ederrak dira. Hasiera ausarta da. Erakusten zaigu non filmatuko da eta etenik gabe protagonista ikusten dugu ontzi batean, itsasontzi batean, zuzenean sartzen gaitu. Eta hori amaierarekin lotzen dut, barruan kanpoan, in, out, txoritxoa, kaiolan ere bai, ze hemen errelatoaren beharra dago, historioaren beharra dago, alegia gizakia historiorik gabe hile egingo litzateke, ezta? Jatekoa bezala behar dugu. Historioa bera harrigarria da, ze gose egoera batean Irlandan jan gabe gotea bere anaiaren pekatu hori nolabait ordaintzeko eta bar, bueno, hori guztia harrigarria iruditzen zait. Agertzen dien gauza guztiak. Familiak arazoa dauzka, ze ama nola aurra hil zitzaion edo semea hil zitzaion, tentatzailea desagertzea nahiko luke, baina gero azkenean beste bigarren familia bat etortzen zaio erizainarena. Zein da nire galdera? Gidoiaren hartzean eta zuzendaritzaren atzean sugestioaren indarrare bat zegoen? Fanatismoa hitz egin duzu, txarrerako. Baina kasu honetan, erizaina bere trantzia pasatzen ari da alduen moduan, hartzen duen sustantzia horrekin, horri esker, eta gero lortzen du aurra sinistea bigarren bizitza bat etorriko zaiola, autosugestio bat dago, eta beraz atzera utziko du inzestuaren trauma. Bueno, hori iruditu zait magikoa dela. Tratamendu hori autosugestioarena fanatismo on bat dagoela esan liteke. Badakititza kutsatua dagoela, baina autosugestioak hori dauka, oso txarra izan daitekeela, baina oso ona ere bai, ze aska gaitezke, gaixotasunetatik eta bar, antzezlari, aktoreari, nola hain gaztea den norbaitek lortu dezaken horrelako inguru erlijioso batean txertatzea, zorionak azken batean film biribil baten aurrean. Kila, hasi nahi duzu? Well, sorry. Well, I found it so much fun to be able niretzako oso divertigarria izan da, oso atsegina izan da Ana interpretatzea. Amak liburu irakurria zeukan eta jenteak esan zio, nik uste dute Kilak oso ondo pasatuko lukela filma egiten. Eta ez dakit 2 urteetan horrutzi genuen, 2 urte geroago The Wanderren pertsonaia ikusi nuen. Ez daukagu antza hundirik, bera oso erlijiosoa da, eta mina bizi izan du, oso jende gutxik sentitu izan duen maila bat, ez da, baina ala ere ni oso konektatuta sentitu nintzen, eta filma ikusi nuen edo zinta ikusi nuen unean jakin nuen zer egingo nuen paper hori lortzen ba nuen, ez? Oso pozik hartu nuen berri hori, negarrez hasi nintzen, eta esperientzia ikaragarria izan zen lan hori egin alizatea, hor murgildu alizatea, ez? Erlegioaren mundu horretan, anak egunero zeharkatu behar baitu, egunero errosarioa
esaten genuen, errezatzen genuen, eta nuen guztia egiten nuen egunero. Amak kasi ahotik jaten eman nahi zidan, ez, horri ez ezko eman nion, jendea ze pentsatuko zuken amak egin izan balu. Baina oso ondo gogoratzen du zer egin nahi nuen paper horrekin. Lehenengo gunean Florence ezagutu nuen, eta Sebastian ezagutu nituen, biak ezagutu nituen, eta Florence ikusi nuen unean kimika moduko bat sortu zen gure artean, eta ez dut uste beste inorekin eukin ezakeenik, baita Sebastianekin ere. Berak zuzendari lanetan askatasun izugarria ematen dizu, nahi duzuna egitek, eta jakinda askatasun hori guztian neukala eta hain jende zoragarria neukala inguruan lanerako, benetan esperientzia ederra izan zen. Jende hori guztia inguruan eukitzeak lagundu zidan, egon behar nuen leku horretara joaten. Filma ikusi dut, musika zoragarria da, ikaragarri ondo egiten du bat gaiarekin. Benetan oso pozik nago, hain gauza ederreko parte, eder baten parte izatea. Zoragarria baita. Bai, esako nuke interesgarria dela baita ere, denbora asko pasatuta gero filmarekin konturatu naiz, azkenean Anak arrazoi zuela. Errezatu egiten du, etengabe errezatzen ari da, esperialtasun hori bizi du mundu hobe bate sinisten du, eta azkenean irabazi egiten du. Filmean ez du inoiz huts egiten, azkenean salbatu egiten dute, beraz hori oso gauza polita da, gauza ederra da. Erantzuna baiezkoa izango litzateke, alegia irakurketa bat egin duzu oso zehatza. Arrazionalista da, eta uste du arrazoia erabilita konponbide bat aurkituko duela, sineskeriaren, superstizioaren aurrean, baino ez du lortu horrela egitea. Eta azkenean, arrazioak eramaten duenean zer dagoen atzean, hori ulertzera, zergatik ari den aurra sakrifizio hori egiten, hor mina dago, hori da arrazoia, eta hori da erreala den guztia, historioan erreala den gauza bakarra da neskatoaren mina, eta Florencek talka egiten du min horrekin, eta dena egiten saiatzen da, eta beste aukerarik ez daukanean, bere irtenbidea da, aurraren iruditerira jeistea, erreinu horretara jeistea, errelatuaren erreinu horretara jaistea, horixe da, irtenbidea, eta hortik salbatzea, bere siniskeria horietatik, bere sinesmenetik, eta identitate izaera berri bate ematea. Hori da irtenbidea. Beraz, hor hautatutako istorio bat dago, eta ez inposiziozko istorio bat. Zenbaitetan istorioetara jotzen dugu kultura bateko kide galako, inoiz ez diogulako gure bururi kanpotik begiratu, sinesmen bat da insistitzen den pentsamendu bat, azkenean, sinistera heltzen gerana, baina behar bada berriro pentsatu dezakegu, egokitu dezakegu, eta hor dago aldea fanatismoarekin. Beraz, Liben ekintza ez da fanatikoa. Esango nuke arrazoia zarago dijoan ekintza bat. Eta horrek lotu ninduen, konektatu ninduen pertsonaiarekin. Bere burua salbatzeko, bere sinesmen horretatik harago joan behar du. Arrazoitik harrago. Berak egiten duena da moralki konplexua. Eta ia irrazionala da. Erabat ados nago. Azpimarratu nahi nuena zan autosugestioaren indarra. Bai, alaxe da.
Zorionak filmagatik. Nik pertsonaia batzuei buruz galdetu nahi nizueke. Arreta eman dit, ambientazioak, ezta? Danak ultrarreligiosoa dira, oso atzerako ia da jendea, baina moja, kazetaria eta erizaina oso modernoa da, ezta? Gaur egun konta liteken istorio bateko parte izan ote litezken, hori horrela eginda, nahita eginda, kointzidentzi bat izan da, edo nik asmatuako zerbait da. Aktoreari zerbait galdetu nahi diot. Zerbait berezia aurkitu duzu proiektu honetan lan egiterakoan? Eskerrik asko. Well, I didn't find anything was difficult to wear. Ez dut aurkitu bereziki zaila izan den ezer, bueno, behar bada urduri nengoen, ez, filmatzerakoan, esango nuke, bueno, denetan ondo pasatu nuela, Scenes that I had to une ezberdin hoietan guztietan, baina estena batzuetan bereziki saiatu behar izan nuen. Emozio handienekoak, hain zuzen ere. Ze horrelako eszenak egiten direnean, une jakin hortan kokatu behar duzu, ez? Emozio oso ezberdin batekin hasi behar duzu, eta gero estena bera oso luze izaten da, eta emozio ezberdinatik pasatu behar duzu. Hasi eten negarregin edo barre eragin behar dizute, baina estena zailena izan zen, oso luzea izan zen estena bat, emozio batetik abiatu eta beste emozio askotik pasatu behar izana, ez da oso konplexuak, zenbait ideia etortzen zitzaizkidan burura, eta bueno, amaieran oso nekatuta geratu nintzen, baina bueno, oso ondo pasatu nun hori pasatzen, ez? Hori filmatzen. 12 urte bete zituen, eta egun horretan bete zituen, eta oso berezia izan zen. Bai, estudiotik alde egin nuenean, bueno, azkenean negar batean bukatu nuen zen denek zoriondu egiten induten, Beraz, bueno, behar bada hori izan zen estena zailena, baina gehien gozatu nuena ere, bai, bueno, inozoa badirudi ere, uste dute bidaia honetan abitzatzeagatikan, gozatzeko modua izan nuen, ze ana barrutik eta kanpotik ezagutu nuen, eta beti gogoratuko dut, bihotzez gogoratu ere pertsonaia hori. Ze benetan oso ondo pasatu nuen, asko gozatu nuen. Naiz eta filma nahiko mugatzailea izan neurri batean, edo mugatua. Bai, egun horretan, goizean, aipatu nuen, saiatu behar genuela estena etenik gabe filmatzen. Bueno, hori galdetu ziaten, eta, bueno, ni ikaragarri poztu nintzen, ez? Bera galdetu zidan, ez? Eta harritu egin nuen alako konpromisua izatea neska hain gazte batek, eta hain ondo ezagutzea pertsonaia, hain sakon, hain beste sakontasunekin. Florencen eta Killaren arteko harreman horretan barneratzen da, filma horrekin jokatzen da. Eta filmak ez du 1872an kokatu nahi, ezinezkoa dela planteatzen du, ez da. Eta, bueno, zehaztasun historikoa ere ez dugu bilatzen, hor joko bat dago. Argi dago, ezin dela jakin nolakoak ziren garai haiek, eta orduan, bueno, filmak bat egiten du ezintasun horrekin, eta orduan joko bat egiten du, jolas bat egiten du hortik aurrera. Hola, ¿qué tal? Kaixo, zer moduz? Eduardo Blanco, Europa Presetik. Sebastián galdetu nahi nizun, ia, bueno, pena hartu duzun Txilen ez talako konstituzio berria aurrera atera. Zuke minaz hitz egin duzu, eskuinak eragin nahi duen mina gauzak aurrera ez ateratzeko. Ez dakit horrekin loturik baute dagoen. Bai, Txilen prozesu jakin batean gaude, historia intersubjektibo bat sortzen saiatzen ari gara, aurrekoak ez duelako funtzionatzen, krisi aldi bat etorri zen hortik, eta storytelling prozesu kolektibo
batean gaude. Nik nahiago nukeen konstituzio hori aurrera atera izana, baina herriak ez esan du eta hala ere aurrera jarraitzen du prozesu horrek. Errespetuz ikusten dut herriaren erabakia. Bueno, hilabete batzuek edo bat lehenago erabaki zuen baietzi konstituzio berri bat zela 80 prozesu horretan, ez? Eta herriari entzun egin behar zaio. Prozesu horiek hala ere garbiak izan behar dute. Eta saiatzen ari gara testu jakin batera iristen, ez? Deituko gaituena eta errelato bat izango dena eta gaitasuna izango duena gu kohesionatzeko bai pena ematen dit, gertatu zen horrek, baina ilusioa daukat, ez? Esperantza daukat prozesu luzeagoari begira. Bi galdera Sebastianentzat. Irudipena daukat zure filmetan beti bakardadeaz hitz egiten dela. Zure pertsonaiekin. Zein izango izateke liben bakardadea? Bigarren galdera. Niretzako ezin dut film hori ikusi Let Buheiri gabe. Zenbat dator liburutik zure filmean eta zenbateneko askatasuna izan zenuen eleberriaren narratiba aldatzeko, zorionak. Bai, bigarren galdera. Ed Buhi ekartzen dit bubura. Ediporen historia Tebas gertatutakoa aztertzen edo ikertzen. Bueno, beti etortzen zait gogora, atzo filma ikusi nuenean hori etorri zitzaidan. Alegia, badakizu gertatzen zaiona bere baitan dagoela, baina berak ez daki, bai, orain ulertzen dut. Behar bada, nik ekarri ditudan pertsonaiek bakardadea sentitzen dute, baina esango nuke hori ez daukadala oso artikulatuta. Ez ditut bakarti ikusten pertsonaiak. Behar bada munduaren kontra ari dira, bakarrik behar bada hori bai badago. Horrekin konektatzen dut. Glorian eta una mujer fantastikan ere bai, ez? Asko zegoen hortatik, tentsio hori zegoen, alegia komunitateak zer eskatzen zien eta beraien eskatasun individuala. Prest daude prezio bat pagatzeko libre izateagatikan. Edo zer dela ere ordena sozialak une horretan esaten duena. Horretan bakarrik daude eta alde horretatik bai egiten dut bat beraiekin. Gu zorioneko izan ginen, ze liburu bat jaso genuen jada aberastasun maila handia zeukana, unibertso oso bat zeukan barruan. Eta orduan privilegio bat izan zen Emarekin batera idaztea eta Alizekin. Emak jada eginda zeukan gazterlan batetik, bera Irlandarra baitzen, eta hor sotiltasun bat dago, dinamikei dagokienez, oso zailak ziren beste norbaitentzat, ez? Txiletar batentzat, ez? Nire konexioa gehiago izan zen historiaren dimentsio unibertsalarekin. Alegia, gustuko ez duten pertsonaia bat iristea gizarte jakin batera, non arau batzuk dauden, non jangoiko bat dagoen, ez dute nahi arau horiek aldatzea. Eta bera iristen da, uste du, historia oso simplea dela, baina bidaia horrek badu eskutatuta dagoen zerbait, bera salbatuko du, baina herria bera ere eraldatuko du, aldatuko du. Aurrerantzean aldatuta geratuko da, ez? Pixkat westernetan gertatzen den moduan. Hori da nik historian sartzeko dudan moduetako bat. Azken galdera bat. Egunon eta zorionak filmagatik, nik argiztapenari buruz galdetu nahi nizueke. Hasieran esan da, nola hasieran genero ezberdinak daude, baita beldurrezko filmetakoa ere, ez dakit nola baiteko samina ekartzen du, ez? Argiztapen horrek, planoak bera, hain itxia, gero kokapenak, lokalizazioak nolakoa izan zen leku horietan filmatzea. Sortzaile handi bat dago kasu honetan, Ari Wegner,
zinemagile handia, bera, Sí, o sea, ella es kosortzailea da kasu honetan, un elemento crucial. eta ezinbestekoa izan zen haren lana tonua aurkitzeko filmaren unibertso birtuala bi astean gure burua itxi genuen firma hori marrazteko eta Ella logró darle harik ikaragarrizko talentua dauka eta lortu zuen esta amplitud, ¿no? zabaltasun hori ematea egiten diren erretratu hoietan, potreta hoietan, barruan egiten diren hoietan, ez? Izugarrizko indarra daukaten alde bisualetik eta hori dator margogintzaren aldetik eta esango nuke hori harik ekarri zuela maila bisualean, nik espero nuena baina are gehiago eta oso eskerroneko nago horregatikan eta Matthewnen partiturarekin ere gauza bera gertatzen da. Indartsua da, pertsonalitatea dauka, izaera propioa dauka, baina noraino heldu garen ikusten dugunean, konturatzen gara filmak horregatik lortzen duela tonu hori, vibrazio berezi hori, hain berea duen vibrazio hori. Ez daukagu denbora gehiago, hemen utzi beharko dugu in, out eta txalo bero bat taldearentzat.